Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten, orduan hasten bainaiz izkutukoa. Nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten, orduan hasten bainaiz izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak. 7 segundutik behin pizten da, Matxitxakoko faroa da. 100 urtetan itsaso zakar zein baretan, Castro eta Deba artean dabiltzan itsasgizonentzat argia izan da. 100 metrora behekaldean dagoen itsasargia ordezkatu zuen duela mende bat. Bizkaian Matxitxakoko faro honetan bakarrik bizi da barruan jendea. Duela urte batzuk 4 familia ere bizi ziren, baina gaur egun bik baino ez dute berton etxebizitza. Cristina García Capelo eta Alejandro Martínez dira fareroak. Bertan bizi dira euren familiekin duela 18 bat urte. Pero en general no tiene mayor problema la vida en los faros. Ez bakarrik Matxitxakokoa, Bizkaiko kostaldeko beste itsasargien ardura ere eurena da. Gaur euren modura urtetan bertan bizi izandakoen bisita eduki dute. Maribel Moralek haurtzaroa igaro zuen bertan, aitita zuen fareroa. Aquí no necesitábamos ni juguetes ni nada, teníamos todo lo que necesitábamos. Oroitzapen ederrak dakarzkio Matxitxakoko faroak. Kantauri itsas gainean harro, beste 100 urtetarako argia.